izendapen dekretoren berri ematea. Bale, A ber, Bego, iseldu da. Ez, gertatu dena nik uste hor badau grabazioa azten denean, zuk baimen eman bardotzezu zerari, kontrakoa egiten baduzu, bota egiten zaitu zeratik, eta igual okertu dira. Sakatzean, okertu dira. Eta orain dauz gelatik kanpo. Bada posible, bai. Eta hau hemen gauze grabatuta, bai, hori da. Honintxe berriro sartu behar da, berdin. Bai? Bai, ondo. Jonan deroian, ni txagurre gaiagoten, desastre. Equipo completo 2, Miquel. Honintxe? Entzuten dozue? Alto y claro. Bai, bale. Eske, honintxe ez dago oinala? Bai, sartzen ari da, orentxe bertan, bai. Bale. Hasiko gare orduan? bai, parkatu, ze gure ez tala bota egiten dozte aplikazioak, baina hasiko garez, bai. Bale. Orduan, hasiera emongo dotzegu Gatikako udalaren ez ohiko osoko bilkurari. Lehenengo puntu modure, bozeramaile berri, lehenengo alkate orde, udalez gaindiko erakundeetan, EAJPNV-ren ordezkari eta informazio batzordeetan EAJPNV-ko kideen izendapenen antolakuntza dekretoaren berri ematea. Bueno, hemen komisioan batzordean komentau gendun modure eta kontestuan apurbete jartzeko, alkate aldaketa dala eta zinegotzi barria sartu jaku taldean, eta pertsona ezberdinen karguak ere aldatu egiten dira, eta antolakuntza aldetik eta gero udalak dakozen ordezkariak ere bai, udaletik kanpoko beste erakunde batzuetan. Hori dela eta idazkariak bidali zotzuen alkatetza dekretu aldaketa guztiekin eta irakurri egingo dut dekretu hori. 2021ko ekainaren 30ko plenoan, Leixuri Arrizabalaga Arruza Andreak alkate eta zinegotzi izateari utzi ziola ikusita, 2021ko uztailaren 12ko ohiko osoko bilkuran, Arantxa Egia Iturregi Andereak bere zinegotzi karguaz jabetu zela ikusita, eta honintxe Amezaga Bilbao Anderea alkate izendatu zela ikusita. Lehenengo alkate ordea, EAJPNV-ko bozeramailea eta udalez gaindiko erakundeetan, EAJPNV kideen ordezkaritza aldatu behar dutela ikusita. Apirilaren 2/7/1985 legearen 21.2 eta 23.3 artikuluek apirilaren 18ko 781/1986
Lezren 22. artikuluak eta azaroaren 28ko 2568/1986 ederen 46. artikulok zedatutakoaren arabera ebazten dut. Lehenengoa, lehenengo alkate ordetzako titular hurrengo zinegotzia izendatzea. Lehenengo alkate ordetzakoa Nekane Garmendia Sartutza. Bigarrena, Gatikako EAJ-PNV-ko alderdiko bozeramailea Nekane Garmendia Sartutza izendatzea. Hirugarrena, Gatikako EAJ-PNV hurrengo ordezkaritza hurrengo organo kolegiatuetan. Bilbao Bizkaia Ur Patzuergoan titularra Onintxe eta ordezkoa Nekane. Haurreskola Patzuergoan titularra Onintxe. Ueman EAJ-tik titularra Aitor eta ordezkoa Arantxa. Uribe Butroe mankomunitatean EAJ-tik titularra Onintxe eta ordezkoa Nekane. Eudelen titularra Onintxe eta ordezkoa Nekane. Eskola Kontseiluan titularra Onintxe eta ordezkoa Nekane. Udalbintzan titularra Jonander eta ordezkoa Arantxa. Laugarrena, Gatikako EAJ-PNV hurrengo ordezkaritza hurrengo informazio batzordeetan. Horrela geratuko lirateke egiteratuta. Ingurugiroa, kirola eta turismoan presidentea Nekane eta bokalak titularrak Onintxe, Jonander, Alberto eta Mikel eta ordezkoak Aitor, Arantxa, Amaia eta Iñaki. Obra eta zerbitzuak eta nekazaritzan presidentea Jonander eta bokal titularrak Nekane, Onintxe, Amaia, Iñaki eta ordezkoak Arantxa, Aitor, Alberto eta Mikel. Hirigintza, gazteria eta euskeran presidentea Aitor eta bokalak titularrak Nekane, Onintxe, Alberto eta Mikel, ordezkoak Jonander, Arantxa, Amaia eta Iñaki. Apo batzordea ez iraunkorrean presidentea Onintxe, bokala titularrak Nekane, Aitor, Amaia eta Iñaki eta ordezkoak Arantxa, Jonander, Alberto eta Mikel. Eskola batzorde ez iraunkorrean presidentea Onintxe eta bokalak titularrak Nekane, Aitor, Alberto eta Mikel eta ordezkoak Jonander, Arantxa, Amaia eta Iñaki. Interkonexio elektrikorik proiektua informazio batzordean presidentea Onintxe, bokalak titularrak Arantxa, Nekane, Alberto eta Mikel eta ordezkoak Aitor, Jonander, Amaia eta Iñaki. Bosgarrena, izendatuak izan direnei ebazpen honen berri ematea bere kasuan nork bere kargua onartu dezan. Seigarrena, lehenengo osoko bilkuran ebazpen honi berri ematea. Zazpigarrena, izendapenok eragingarriak izango dira ebazpen honen data zein izan eta biharamunetik hasita. Vale. Bigarren puntua. Hurrengo puntua, bigarrena, gizarte ongizatea, osasuna eta berdintasuna eta ekonomia ogasuna, enplegua, hezkuntza eta kultura informazio batzordeen aldaketa onartzea hala badagokio. Hau ere kontestuan sartzeko alkate aldaketarekin eta zinegotzi barri baten sarrerarekin bi batzorde eratu dira, izatez sail baten aldaketa eginda batzordeetan, eta honi buruz ere informazioa emon zan komisioan batzordean, eta diktaminatu zen plenorako. Diktamena irakurriko dut. Gaia, gizarte ongizatea, osasuna eta berdintasuna, eta ekonomia, osasuna, enplegua, hezkuntza eta kultura informazio batzordeen aldaketa. Zioen azalpena. Aldaketa honen bidez, bi informazio batzorde berri eratu nahi dira. Alde batetik, gizarte ongizatea, ekonomia, ogasuna, enplegua eta hezkuntza. Eta beste alde batetik, kultura, osasuna eta berdintasuna.
azken hau Arantza Egiak eramango zauen, eta lehenengoa alkateak nik. Bozketa egin zen, eta aldeko botoak izan ziren EAJaren 5 boto, eta abstentzioak Bildurena bat, eta GTI-rena beste bat. Beraz, diktamena aldekoa izan zen. Eta kasu honetan, proposamen berbera botatuko dugu. Orduen, botatu egin behar dugu, eta igual hasiko da Nekane, adibidez. Nik bai. Vale. Bueno, EAJ bai. EAJ, bai. Amaiak? Ez datzu entutzen hau. Abstenituko gara. Vale, abstentzioa. Eta Mikel? Bai, abstentzioa baita ere. Vale, eta Mikel abstentzioa. Orduen, EAJak 4 baieskok, Amaiak 2 abstentzioa, eta Mikel bat abstentzioa. Hola, geratzen da, ez? Ederto. Bueno, hau lan izan da, ezoiko bilkura honekin amaiera emoten dotzegu. Eskerrak emon dan hori. Parkatu, guk bere bosketaren zergatia eman nahi dugu. Bai, parkatu, bai, esan. Bueno, oinia paperean jaso dugu, esan behar da, aurreko batzordean, holan, ahoz emandako informazioa zenolako eragin zeukan gure antolaketan, ikusteke izan genuen, eta oraindik ez dakigu zergatik eman diren aldaketa horiek batez be batzordeen osaketetan sailak zergatik mugitu diren, zein dan arrazoia, ni suposatzen dut izango dela EAJak barne antolakuntzan egin beharreko moldaketak direla, moldaketa horiek guztio eragiten digutenak, por cierto. Baina, bueno, zergatiak ondino ez ditugu entzun. Hori dela eta, abstentzioa bozkatu nahi dugu. Eta beste kontutxo bat ere, presak eta korrika egin beharreko tramite bat izan dela, jakinda hau egin behar zala. Aspaldian udal gobernuak batzekien aldaketa hau egin beharko zauela, eta nobeteko tramiteak egin beharko zirela, eta egin ditugu korrika eta presaka. Ezoiko pleno bat konbokatuz. Horretan, badakizu, gure bozketetan, iaia gehietan kritikatxo bat egiten dugula. Besterik ez, eskerrik asko. Bai, aldaketaren zergatiak, azkenean legegintzaldia hasi genuenean ere, sail guztiak banatu genituen, momentu horretan, berton egunean batzordean asko esan ziren, bakoitzak zer eraman, kasu honetan batzordean komentau gendu, gero egon dira egun batzuk aldaketaren bat edo zuen partetik ere bai egin gura izan badozue egiteko, eta gu beti gauz prest aldaketaren bat, eta honek aldaketak zuen talde modure erakartzen badotzu beste aldaketa batzuk egitea, edo egiten ditugu, proposatu, eta ez da pegarik. Eta presarena eta espresarena, alkateak ekainaren azkeneko astean uste dut izan zen bere renuntzia egin zuen. EAJ PNV gobernu taldeak nahi dauena da ahalik eta arinen tramite guzti hauek egitea, hilabete bat eskaz pasada, edo hilabete bat, eta hilabete honetan gure izen dugu, herria eta batzordeak eta plenoak eta normaltasunez aurrera irailetik aurrera eroateko zenbete eta harinen egin normal batasun batera bueltatzeko eta lan asko dako ikeko eta ahalik eta harinen bai batzordeak, bai firmak eta bai egin izan dugu zen tramite guztiak azken hilabete honetan arindu eta holan gure egunerokoa eta gure beharrakaz jarraituteko.
Bale, besterik ez badau, amaitutzat emoten dugu plenoa, eskerrik asko dan hori, oporron batzuk pasa, oporrotan zoazenok, asko zaindu, zeko bizadako guleku guztietatik, tamales, eta irailean ikusten gara hurrengo komisioetan. Agostuan orain arte ez dugu egin, eta urten bez dugu egingo komisio eta plenorik, orduan irailean